Kaixo tantakazaleak, ongi etorriak alternatiben lurrara, lehenengo saio honetara, eta gaurkoan Gasteizera etorri gara, Errekale horrera hain zuzen ere, eta hemen gaude ikasteko jorratzen sistematik ateratzeko bideak eta edo alternatibak. Ongi etorriak Errekale hor auzo okupatu. Seems to be stopping all day, seems to be screaming out loud. And we don't seem to feel concerned, don't seem to be upset, don't seem to bother about. Eki Errekaleor 1949 eta 1960 urtean artean eraikia izan zen. Langileak ziren gehienak, beraz bazegoen komunitate basen hori, bazegoen ziurrenik langile mugimenduari lotuta egongo zena. Beraien esku propioekin eraiki zituzten hainbat eraikin. Eta diotenez ere, asanblada eta greba gara joietan ere, bazegoen greban zuten familiekiko elkartasun hori, eta bazegoen auzo izaera hori eta komunitate indar hori. Ez. Hori dago, baino, 80. hamarkadan, ematen da, nolabait ere, bigarren belaunaldi bat. Ez? Sortutakoak ja nagusi dira, ona etorri ziren langileak nagusiago egin dira, maila ekonomikoa altuagoa daukate, beraien beharrak ere agian igogailuak edo berogailotze sistema direla eta bertze lekutara egiten dira, agian zentrorago. Hasieran zegoen zen hori edo hasierako biztanle horiek haunitz ja ez daude, ez? Edo beraien semealabak dira edo bertze jende bat etortzen da. Eta hasten da udaleran aldetik eta hainbat Gasteiztarren aldetik auzoarekiko estigmatizazio puntu bat. Eta 2000 urtean, Ensantxo eta batek duen proposamenean, Gasteizek zeukan biztanleria kopurua bikoiztu egin nahi du. Eta horretarako Errekale hor bada puntu hori da, oso interesgarria dena, ez? Orduan ja 2002an, hasten dira desjabetze prozesuekin, erratzen dute mugin inmobiliare moduko bat jaso zutela, ez? Eta lortzen dute etxe batzuk erostea, erosten joaten ziren einean etxe horiek tapiatzen zituzten, orduan ja ere zu gauzotik zoaz, etxeak tapiatuta, zerbitzu publikoak ere murrizten dizkiete, eta 2008 urtean, higiezinen burbuiak nolabait ere zanda egiten duenean, nolabait ere presa hori edo Errekale horrera etortzeko nahi hori, pixkat galditu egiten da. Eta orduan, 2012 urtean, unibertsitatean ikasten zeuden ikasle batzuk, etortzen dira, auzoa ezagutzen dute, auzokideei esker auzoaren historia ezagutzen dute, plataformarekin ere, kaltetutakoen plataformarekin ere erlazionatzen dira, eta 2013 irailaren 3an, kurtso hasieran, 26. blokeko bizilagunetako batek etxea utzi aurretik, giltza eman zien bertara sartzeko. Eta hor hasten da ja Errekale hor bizirik proiektua. 10 lagun ziren orduen, eta orain 150 lagun zarete, eta Errekale hor bizirik plataforma edo sortu zenuten, eta kontatu pixka bat zein zutabe dituen Errekale hor, zer zareten edo. Bai, diozun bezala hasieran 10 ikasle ziren Errekale hor bizirik proiektua sortu zutenak edo, eta gaur egun bortz urteren ondotik 150 izatera pasa gara. Nola baitere erran daiteke anitzagoak bilakatu garela, ez? Ja ez gara guztiak ikasleak. Eta guk daukagun Errekale hor bizirik proiektuak bortz oinarri inguru ditu, izango litzatekeela asamblearismoa, antikapitalismoa, euskara, feminismoa eta ekologismoa, ez? Oinarriak edo helburuak ezagita oso ongi zer diren, ez? Hori izatera lortu nahi dugu. Lan zutabeak eta pixka bat esan da gero, zentzuk lirateke ointxe bertan, deko zu esan lan hildoak edo energiaren inguruan, zaintzak edo likadura buru jabetzaren inguruan, ze proiektuetan eta ari zarete?
Bueno, ba, hori dorletak aipatu denez, gure oinarrietako bat ekologismoa da, eta bebai, bueno, autogestioa edo, ez? Orduan zentzu horretan nik ustut energia burujabetzaren proiektua edo lan hildoa oso bi hoiekin oso lotuta dagoela, ez? Duela bi urteko maiatzean ja, ba, bueno, Iberdrola, Kindar Poliziares lagunduta argierik gabe utzi zuen auzo guztia, eta orduan hortxeia hasi ginen, ba, lehendik ideia, oza, lehendik buruan genituen ideia horiek, ba, benetan gauzatzeko ba, proiektuarekin. Orduan momentu horretan hasi genuen crowdfunding bat, bueno, hasi ginen gu bebai formatzen eta proiektu honetan aurrera egiten, eta bueno, ba, gaur egun auzoa elektrikoki gutxienez burujabea da, ezta? Baditugu eguzki plakak, pixka eta auzo mailan bueno, guztion artean erabiltzen ditugunak, modu zentral batean erabiltzen ditugunak, ez? Eta bueno, nik esango nuke hemendik hartutako ikasketa nagusinetariko bat dela, ba, bueno, argia moztu zeruten, orain guk sortzen dugu gure elektrizitatea, baina ezin dugu lehen genuen kontsumo maila ere mantendu, ez da? Itzaletan bizi diren pertsonetara zuzendu nahi nituzke hautsen ere hitzak. Fuego, explosión, luz, esto es revolución. Inoiz helduko da zuazion bihotzetara. Proiektua gelditu zen, baina bueno, udatik, aurreko urtetik badago proiektu berri bat, eta egur labe bat eraikitzen ari gara, ba, pixkat helburu horretara iristiko, ez? Horrez gain, badago ere bertze proiektu bat, eraiki gabe dauden lekuak birforestatzeko. Eta orduan, ba, bueno, pixka bat hori, ez? Harrik eta elikagai gehien lekuan sortzen. Horrez gain ere, badugu jendea ezagunak edo lurreremu komunalak direnak, non jaten garen edo kibiak biltzera, edo olibak biltzera, eta ba, horrekin guztiarekin biltegi bat daukagu, eta bueno, pixka bat ekonomatua izan ziteken bat sortzea ere, ba, ongi litzateke, ez? Osa, zaintzaren inguruan igual gehiago hausnartu dugu, ba, ba, gure komunitatean eta gure elkar zaintza horretan, ez? Askotan reproduzitzen ditugula sistema kapitalistan ematen diren harreman hoiek, ez? Eta orduan proiektua sortu zenetik, ba, bai egon direla lantalde ezberdinak edo pixkat ba, horretara, ba, hori eraldatzera bideratuta, ez? Orduan, ba, bere garaian sortu zen harremanak lantaldea, ba, pixkat asmorrekin, ez? Ba, auzoa kohesionatzea, komunitate hori sortzea, ba, sortzea bebai erlazionatzeko espazio ezberdinak, bebai egon zen botere harremanen inguruko hausnarketa bat, igual asambladei lotua, eta bar. Eta hori joan da asko eraldatzen, ze karo, egia da, ba, kontu zail bat dela, ez gaudela ohituta ere gure harremanen inguruan esplizitoki lan egitera edo, ez? Orduan, ba, igual argi mosketaren garaian nori gelditu zen pixkaten estan bai, eta sortu zen zaintza lantaldea, igual harreman, oza, harreman, igual behar oinarrizkoenak bermatzeko, ez? Ba, hori, ba, jandaria, jo que se, egoera gogorra zen momentu batzutan, gainera geunden igual prestatzen manifa, ez dakit zer, oza, oso erritmo frenetikoa, eta, bueno, ba, oinarrizko behar batzuk guztiok izateko, ez? Digo, deitu naiz, pixka bat ez dugu zaintza puntu hori ez dugu lanarekin lotu nahi, ez? Edo egin behar batekin lotu nahi. Nahiago dugu espazio bat izatea, non gogoa dugunean joaten garen, eta bueno, lantzen ditugu pixka bat, ba, gure arteko erlazioak, eta batez ere, ba, bueno, nola gestionatu bai erlazioak, eta batez ere, ba, bizizan garen gizarte horretatik ikasita, ba, sortzen zaizkigun gatazkak, ez? Hemen inorrez da ideala, eta denen artean gatazkak eztabaidak edukitzen ditugu, eta bueno, ba, pixka bat nola bideratu hori, ez? Horretarako ere, ba, formakuntza trailer ezberdinak egin ditugu, bai Josemi Zumala berekin, bertze proiektu batzuekin, lakabeko jendea ere egon da, eta pixka bat, ba, komunitatean bizi den jendearekin, ba, kontaktua eduki eta ba, ikasi, ez? Nola bertze proiektutan konpontzen dituzten edo bideratzen dituzten eztabaidak, eta ere nola motibatu, ez? Ba, nola egin, ba, proiektu honetan baldin bagaude, ba, nahi dugulako da, eta hemen bizi bagara, ba, gustora bizi nahi dugu, leku seguru batean bizi nahi dugu, eta, ba, hori, berez hemen gaude, zerbait eraldatu nahi dugulako, ez? Ba, horren inguruan,
lan talde ez patriarkala sortzea posible dela uste duzue? Bueno, horretan gabiltzare, ez? Ba, aipatu dugu lehen, bazelan azkenean sistemak eta bere egiteko moduek nolabait zeharkatzen gaituzten, eta zentzu horretan, ba, nik esango nuke heteropatriarkatuak ere guztiok zeharkatzen gaituela, naiz eta oso honetan bizi, ez? Eta, bueno, horrekin ere hausnarketa aspalditik dator, ez? Ba, auzoan, bastaki duela lau bat urte edo, orain edorletak aipatu, ez da, emakumeak erdia baino pixkat gutxiago garela, ba, bere garaian igual 50 bat pertsona zeudenean, ba, 10 bat emakume edo egongo ziren, hasiera batean, orduan oso oso gutxi, eta orduan oso egiteko modu maskulinoak zeuden, lan banaketan izugarri gertzen zen, ez, ba, azpiegitura lanak edo horrelako lan teknikoak gizonek egiten zituzten, eta harremanak edo horrelako histeriak, ba, asko emakume gehiago, eta garai horretan hasi ziren, emakumeak elkartzen eta sortu zen lehenengo marko ez mistoa, RKM-ak deitzen zen bere garaian, ba, zira batean nahiko modu informal batean, pixkat hitz egiteko, ba, egunerokotasunan topatzen zituzten zailtasunetaz, ikusteko nola aldatu, ez? Eta bueno, nik ustut, hortik gaur egunera, ba, hausnarketa pilo bat eman direla, lanketa pilo bat eman direla, usoan, eta, bueno, oraindik ez gara libratzen, baina bai dela egia, ba, adibidez hori, ez? Ba, azpiegituran edo energia lantaldean edo ba, emakumen presentzia gaur egun ba, bastante altua dela, eta nik uste dut oso aktiboki parte hartzen dugula auzoan, jo que se komunikazioan ere bai, tradizionalki igual bastante maskulinoa izan aldena, eta asanbladetan ere parte hartzerak orduan. Hori, esan bezala lan asko daukago egiteko oraindik, eta bueno, oraindik badago emakumezkoen marko ez misto bat. Eta bueno, kontu bat lan egiteaz aparte edo talde lanaz aparte, bebai asko landu duguna izan da eraso sexisten kontua, ez? Azkenean ba usoan ere betidanik eman dira eraso sexistak, ba batzutan proiektuko kide ez zirenen artean edo ez zirenen partetik, baina bueno, proiektuko kideen artean ere bai, ez? Osea, gu ez gara libratzen. Orduan zentzu horretan, ba, bebai garatu dira protokolo ezberdinak, ba, bueno, ba, daukagu protokolo bat adibidez jaietarako, edo gaztetxean emanaldiren erasoietarako, ba, dago bebai protokolo bat auzoko barne erasoetarako, eta, bueno, nik esango nuke, ba, momentu honetan igual hori dela gure erronkan dinetariko bat. Horrekin batera, proiektuan barne sentitzeko erabakitze prozesu horiek nola jorratzen dituzu, eh? Ba, bueno, hasieran erran duten gizerat, asamblearismoa da gure oinarri nagusiena, eta ordan auzoan edo proiektuaren partearen guztiak asambladan elkartzen gara, bi astetik behin egiten dugu bilera edo bilkura hori, eta horrez gain badugu ere koordinazioa, ez? Koordinazioa da, lantalde bakoitzetik ordezkari bat joaten da, eta horrez gain auzotik joan nahi duen bertze edo honor, artean edo ez zirenen partetik, baina bueno, proiektuko kideen artean ere bai, ez? Osa, gu ez gara libratzen. Orduan zentzu horretan, ba, bebai garatu dira protokolo ezberdinak, ba, bueno, ba, daukagu protokolo bat adibidez jaietarako edo gaztetxean. Eta hori bai, astero egiten den bilera da. Orduan, koordinazioak nola egitere gestio moduko bat egiten du, eta informazio trasbase bat egiten du koordinaziotik lantalde guztietara. Normalean, auzokide guztiok non lantalderen batean gaude, orduan berez astero iristen zaigu informazio hori, baina bai erabakiak hartzen direla asanblada bidez. Patu ditut ere lantaldeak, kondokoak izango litzateke, izango lirateke azpiegitura, ba, batez ere obrak egiten, hobetzen, eraiki behar bada zeo zer badabilor, azpiegitura lantaldea, badago ongietorri lantaldea, proiektuan sartu nahi duen jende berriaren prozesua eramaten duena, RK Energy, ba, plakak eramaten dituena, argitze eta ba, batez ere elektrizitate sistema guztia, badago komunikazioa, basare sozialak bideratzen dituena, ba, prentxaurrekoak eta bueno, gure ba, komunikazio lan guztia eramaten duena. Horrez gain dago inprenta, komunikazioari lotua, baino inprenta da ba, gaudeneko lekua. Errekale horren dagona, baino herri inprentako parte da, hau da bertze Gasteizko eta bueno, Euskal Herriko bertze hainbat proiekturekin bateratua dagoena. Horrez gain kultura dugu, kulturak egiten dituena da, ba, bueno, bat, kontzertu pilo bat, baina horrez gain egiten ditu antzerkiak,
eta kulturarekin bideratutako lan pilo bat, egun pilo bat antolatzen dituzte. Ekonomia, azkenean guk alternatiba sortu nahi dugu, baina momentu honetan errealistak izanki sistemaren parte bagara, parte bat, eta ekonomia ba, ere behar dugu. Eta zer gehiago, baratzea, baratzea daukagu, errandagoen bezala, baratzea handia. Ba, ez gaituena guztiz buru jabetza, elkabra buru jabetza batera eramaten, baina bai bide horretan dagoena. Igual, bisiblena izan dena, ba, muralen afera izan da ez. Aspalditik dagoen proiektu bat da, ze hasieratik ere egin ziren muralak, baina egian txikiagoak ziren, edo xinpleagoak nola baitere. Eta egia da, ba, denbora pasa ahala, ba, etxen alde oso bat osatzen duten muralak ba, egitera iritsi garela, ez? Blue etorri zen mural bat egitera, Estif ere, Beto Ibera etorri zen, eta bueno, ere badugu Itziar Plaza Euskal Preso Politikoa, oraintxe berriki kartzelatik atera berri denaren diseinuaren mural bat ere egin dugu, ez? Emakumearen askapenerako mural bat. Eta bueno, horrez gain, uda honetan ere lehenengo eskultura egin dute, arbola batetik arbola taiatu zen, eta bueno, badugu lehenengo eskultura hori. Baina, bueno, horrez gain ere, barranduten bezala kulturakoek kontzertu pila bat antolatzen dituzte, badugu ere bai saltxa klaseak ematen dira, dagoeneko badaia bi maila gainera, ja badago bai astapenekoak, badaia bi maila, eta bueno, ba, aniztasun horren baitan ez, ba, kultura librea eta kultura askea eta kultura aniztasuna ere ba, bermatu nahi dugu ez. Bukatzeko eta azken ingoz, nola ikusten duzu errakale horren mendik ezagit, bost urtera edo etorkizunean? Bueno, ezagit, indarra handia daukagu, ba, ikusten du targi daukagula, ez? Lemak zion bezala, argi daukagu zer bizi eredu nahi dugun, edo gutxienez zer ez dugun nahi, eta zer eraikitzen gauden, ez? Eta, bueno, ba, ziurrenik hemendik bortz amarrurtzetara ez gara komunitate ideal bat izango, ez? Baina, ba, ziur nago bai izango dela daukaguna baino hobea edo bai motivanteagoa edukiko dugu nik uste dut ba, ariketa buruia beagoak izango garela espero ziurrenik elikadura aldetik, energia aldetik ba, ez dakit gehiago lortuko dugun ez dakit uraren afera nola joango den baina bueno, imaginatzen dut ere aur gehiago gongo direla, ez? Ba, rekale horren ikusten dudana, ba, oraindik eta idealagoa izango dela, ez? Hemendik bortz hamar urtetara eta proiektuak aurrera aintzinet jarraituko duela eta ba, hementxe indarrarekin jarraituko dugula, alik eta gizarte edo komunitate ba, idealago bat sortuz. Ez etxi, eta kizun osoa dugula aurretik, ez ezan, meperatuak izan garela. Energia eta elikadura burujabetza. Zaintzak, kultura, autogestioa, feminismoak. Errekaleo uzten dugu mundu bidezkoagoa eraikitzeko borrokan jarraitzen duten bitartean. Eta bidean berriz elkar aurkituko garela sinetsita. Mila esker benetan, plazer hutsa izan da.